Zure sasoiko pelotari gonena, zuretzat? Zuk ezautu duzuen artean? Neutzat hogeta. Hogeta? Bai. Duipi hori gainera, Mano kanto izen da, eta etxoan errete ite baina bibirik eta haren gaintxu eta entzera eta diferente. Rotarik eta hil eta etxun jo behiten. Pelotan asko, ekin. Peloti asko gamizetu da, lehendik, Gaur bai izen, gaur dana hil ditu. Saki behide, lehen dana batera, baina pelota behi benti, pelota behi, ate iguan, azte garen sortzizen, da zazpizen jo, da sortzire geuk eta best arreanta zego eta lortze bikere hilike zartzen duen bagarik, zazpitzi sortzire, zazpin gurun jota sortzire, atera. Gero zazpizen jortzi, horregote amarrera da ezak. Hori bai. Amarrera. Da, gau, haide hartu bier. Zerin bestela amarretik egarretia, haure etorre hor dugu, legote izan beste ideia dute. Bai.